onartzen da, bigarren puntuarekin jarraituko dugu, norberak eskatutako agerraldia azaltzeko euskara sustatzeko aurrekontu eta baliabide publikoen 2016ko estatistika. Gaur, agerraldi honetarako Bingen Zupiria, kultura eta hizkuntza politikako sailburua, Miren Dobaran, hizkuntza politika sailburuordea eta Josune Zabala, hizkuntza ikerketa eta koordinaziorako zuzendaria daude, beraz, nahi duzunean, zurea da hitza. Egunon guztioi, egunon presidente Andrea, eta egunon legebiltzarkideok. Eskerrik asko, 8. aldiz batzorde honen aurrean aurkezten den lan honen esplikazioak eta azalpenak emateko aukera eskaintzeagatik. Tekstua ezagutzen duzue, ikerketaren txostenaren tekstua ezagutzen duzue, beraz, gure agerraldian, gure ustez azpimarragarrienak diren puntuak komentatuko ditugu, aurkezpen modura, eta gero ondorio batzuk aterako ditugu. Hortik aurrera, zuen txanda izango da, eta gero zenbait azalpen edo zehaztasun eskaini behar bagendu, Miren Dobaran eta Josune Zabalak lagunduko didate genkizun horretan. Euskararen aurrekontu eta baliabide publikoen estatistika aurkeztera gatoz, beraz. Estatistika hau Euskal Estatistika plan ofizialaren barruan dago, plan horretan onartutako eginkizun bada, eta bertan Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio publikoek euskara sustatzeko zenbat diru erabiltzen duten neurtzea da bere helburua. Baita azken urteetan izan den bilakaerarekin ere erkaketa edo konparazio bat egitea. Ikerketa 2016ko aurrekontuen gainean eginda. Ziadeko enpresak egin zuen, 2017ko urritik abendura bitartean, eta justu uda horretik aurkeztu ziguten txostena eta ikerketaren ondorioak eta datuak. Lan hau egiteko Ziadeko erabili duen prozedura ere, metodologia bera ere, azalduta dago zuen eskuetan daukazuen txosten horretan. Txostenak edo ikerketak alde batetik aintzat hartzen ditu administrazio publiko ezberdinek erabili dituzten diru funtsak eta baita ere aintzat hartzen ditu eginkizun horietan parte hartu duten pertsonak edo giza baliabideak. Eta hoien evoluzioa zein izan den eta nola dagoen banatuta beraien lana ere bai. Ohitura bihurtu da, 2 urtean behin lan hau egitea eta ona ekartzea eta geuk ere ohitura horri eutsena izan diogu. 2002an egin zen lehena, 2006an aldaketa garrantzitsu bat egin zitzaion metodologiari, urte horretatik aurrera aurrekontu likidatuak hartu zirelako oinarri bezala. Beste utzi gabe, aurrekontu konsolidatuak alde batera utzi gabe. Gaur aurkeztuko dizkizu egun datuak beraz 16ko aurrekontu likidatu horietan daukate oinarria. Alde batetik, 2016an gure erkidegoko herri administrazioek euskararen sustapenerako zenbat baliabide erabili zituzten aztertzen da. Bestetik aurrekontu horiek nola finantziatzen diren, erakundez erakunde. Hirugarrenik, hizkuntza normalizazioan eremu bakoitzak dirutan zenbateko pisua izan duen, erakunde bakoitzak ze diru laguntza lerro dituen, eta azkenik euskararen sustapen arloan administrazio publiko ezberdinek sortzen duten enplegua zenbatekoa eta nolakoa den. Eta txostenean ikusi duzuen bezala 2 urtez behin egiteak eta hau 8. izateak sortu du datuen serie luze bat gauzak perspektiban ikusten laguntzen duena eta aurrerantzen ere lagunduko duena. Eta ondorioetan, datuak azpimarratu ondoren aleginduko gera hor ikusten diren gora bera batzuen esplikazioak edo azalpenak ematen zergatik izan dute diren. Unibertsoari dagokionez, azterketa honek biltzen ditu alde batetik 5.000 biztanletik gorako 78 udalerrietako datuak, 3 hiriburuak barne. Ia poblazioaren edo biztanlegoaren 80% datuak eukiko genituzke beraz aztertutako erakundeen arabera. Bestetik, 3 foru aldundietako datuak eta azkenik Eusko Jaurlaritzaren sail guztietakoak.
Arabaren kasuan, 4 dira, 5.000 biztanlez gorako herriak, eta hauen datuak baino ez ditugu, 4 hauek Gasteiz, Agorain, Amurrio eta Laudio dira. Hala ere, mostra honek jasotzen du nolabaite lurraldean biziren poblazioaren 86%aren representazioa. Beraz, herri gutxi izan arren, uste dugu biztanlegoari dagokionez, mostra hon badala. Bizkaian eta Gipuzkoan, 33 eta 34 udalerri dira, hiriburuak barne, 5.000 biztanlez gorakoen talde horretan sartzen direnak, baina guztien artean 80%ko giza ordezkaritza edo hartzen dute herri hauek. Lehenengo eta behin, aurrekontu publikoen inguruan hitz egingo dugu, gero aztertuko ditugu giza baliabideak. Aurrekontu kontsolidatuak islatzen du Euskal Autonomia Erkidegoko herri administrazio guztien artean euskararen sustapenera bideratu zen dirua. Beti ere metodologia jakin bati jarraituz. Kopuru hori kalkulatzen da erakundeen arteko barne transferentziak kenduz. Alegia, aurrekontu konsolidatuaren zenbatekoak kalkulatzen da Jaurlaritzatik eta Foru Aldundietatik udaletara egindako diru ekarpenak era bikoiztuan kontabilizatu gabe. Bestela ere egiten da. Baina, iruditzen zaigu metodologia honek eta irizpide honek emango lirukela benetan erabili den diruaren kopuru oso hori. Datua izango litzake 2016ko Euskara aurrekontu konsolidatua 157.819.000 eurotakoa izan zela Euskararen sustapenean egintzen inbertsioa. 2014an baino 2.100.000 euro gehiago. Igoera beraz perspektiba horretan 1,4koa izan zen. Hiriburu ez diren udalek izan zuten igoerarik handiena, 15,5koa. Gora egin zuten baita ere aldundiek 7,7an eta hiriburuek 7,6an. Jaurlaritza da salbuespena. 4,9 murriztu zen euskararako aurrekontua 2014-2016 epealdian. 2016an Eusko Jaurlaritzaren aurrekontua euskara kontuetarako 87 milioikoa izan zen. Euskal Autonomia Erkidegoan euskarara zuzendutako aurrekontu konsolidatuaren 58,8. Hiru foru aldundiena 16,7 milioikoa izan zen, aurrekontu konsolidatu EAEko aurrekontu konsolidatuaren 11%, eta 5.000 biztanetik gorako udalerrietako udalena 54 milioikoa izan zen. Hori aurrekontu kontsolidatuen ikuspegitik begiratu ezkero. Eman dezigoen orain errepasu bat, nola izango litzakeen kontua aurrekontu likidatuaren ikuspuntutik. Hemen guztira erabilitako diruak hartzen dira zifraren baita erakundeen artean gertatu diren transferentziak ere aintzat hartuta. Udal eta hiriburuen kasuan euskara aurrekontu likidatuetan Foru Aldundietatik eta Eusko Jaurlaritzatik euskara sustatzeko jasotako diru transferentziak beraz aintzat hartuta daude kasu honetan. Ikusiko da Jaurlaritzaren eta Aldundien kasuetan zifra berdinak direla kasu batean eta bestean ez dagoelako Jaurlaritza eta Aldundien arteko transferentziarik kontu honetan. Perspektiban ikusita euskara aurrekontu likidatuetan 2008tik 2012ra jaitsierak izan ziren. 2014ko datuek goranzko joera erakutsi zuten, 2012an baino 3 milioi gehiago inbertitu ziren, eta 2016ko azterketak berretsi du goranzko joera horri eutsi egin zaiola. 2014an baino 5 milioi gehiago izan delarik zifra likidatu hori. Aurrekontu likidatu honetan pisu nabarmena du Eusko Jaurlaritzak. 2010 eta 2012ko datuetan oso nabarmen ageri da eragin hau. 2014an igo egin zen aurrekontu likidatua, baina 2016an behera egin zuen. Aldundien kasuan, gelditu egin zen 2010an hasitako beheranzko joera 1.000.000 euroko igoerarekin. Eta udalen kasuan 2014an hasi zen goranzko joera eta 2016an berretsi eginda. Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeek biztanle bakoitzeko 69 euro erabili zituzten 2016an euskararen arlorako. Aurrekontu likidatuarekin kalkulatu da ratio hori. Eta hau da banaketa.
Eusko Jaurlaritzak biztanle bakoitzeko 39,9 euro kudeatu zituen 2016an, udalek 31,4 euro kudeatu zituzten biztanleko, baina aldeak egon dira herrialde batetik bestera. Gipuzkoako udalek daukate biztanleko ratiorik handiena, 39,5 euro. Atzetik daude Araba, 28,4 euro, eta Bizkaia, 25,9 eurorekin. Foru aldundiak 7 eta 8,6 milioi euro artean kudeatu. Foru aldundiek 7 eta 8,6 euro kudeatu zituzten biztanleko. Gipuzkoakoa dago buru, 8,6 eurorekin, eta ondoren Bizkaia 7,4 euro, eta Araba 7,1. Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeen aurrekontu likidatuak osorik hartuta, euskarari eskainitako aurrekontua osoaren 1% izan da. Erakunde motaren arabera emaitzak honakoak dira. 5.000 biztanlez gorako udaletan aurrekontu osoaren 2,7 da euskarara zuzendutakoa. Jaurlaritzaren kasuan 0,8. Hiriburuetan 0,8 eta foru aldundietan 0,6. Udalei eta hiriburuei eta aldundiei dagokienez aldeak daude herrialde batetik bestera. Euskara aurrekontu likidatuetan 2 kapituluk izan zuten 2016an pisurik handiena. Alde batetik, transferentzia arruntek, ia erdia, 49,9, eta bestetik langileria gastuek, ia 1,30. Horiei, ondasunetako eta zerbitzuetako gastu arruntak erantzi ezkero, ia osotuta dago aurrekontu osoa. Eusko Jaurlaritzari dagokionez, aurrekontuaren erdia baino gehiago osatzen dute ohizko transferentziek. Foru aldundietan ere transferentziena da kapitulu nagusia. Hiriburu ez diren 5.000 biztanlez gorako udaletan ere halaxe da. Baina ez dira erdira iristen. Eta hiriburuetan berriz, ondasun eta zerbitzuetako transferentzia arruntak daude lehen tokian ia 50%. Diru laguntzak zehazki aztertuta banaketa honakoa da. Diru laguntzen 61,2 Jaurlaritzak ipini du, hiriburu ez diren udalek 22,3, diputazioek 13,9 eta hiriburuek 2,6. Euskarara arloz arlo aztertuta, euskarara aurrekontuen laurdena baino gehiago bideratu zen. Euskalduntze alfabetatze arloan, alegia. Laurdena baino gehiago bideratu da euskalduntze alfabetatzera, 29,6. Dirutan 44,4 milioi euro. Eta zatirik handiena, alor honetan, Eusko Jaurlaritzak ipini zuen, 30,7 milioi euro. 2014ko zifra bera. Bigarren arloa irakaskuntzarena da, aurrekontuaren ia bostena du, 27,2 milioi eurorekin. 2014an 36,1 izan zen. Hemen ikusten da alde bat, esplikazio bat merezi duena, eta gauzak azaltzen dagunduko diguna. Aurreratsuago egingo dut. Eusko Jaurlaritzak ipini zuen diru kopuru horren zatirik handiena. 188, 24 milioi eurorekin. Hirugarren gastuetala administrazioari dagokigo. 2016an 16,9 milioi euro jarri ziren. Administrazioa bera euskalduntzeko. Euskara aurrekontuaren 11,3. Eusko Jaurlaritzak ipini zuen erdia baino gehiago, udalek eta hiriburuek 1,30 gutxi gora bera eta aldundiek 1,5. Laugarren taldea edo atalak edabideena da. Komunikabideetan euskara bultzatzeko 10,1 milioi euro ipini ziren. 2014an baino bat gehiago. Jaurlaritzak ipini zuen erdia baino gehiago, udalek eta hiriburuek 1,23,8 eta foru aldundiek 1,21. Hurrengo atala, garrantzian, aizia eta kirolarena da. 7,5 milioi euro bideratu ziren, aiziaren eta kirolaren eremuan euskararen erabilera areagotzeko. Euskara aurrekontu osoaren 1,5. Eta hiriburuek eta udalek ipini zuten zatirik handiena arlo honetan. Gainerako eremuetara bideratutako aurrekontuaren zatia nabarmen txikiagoa da. Kulturgintzara 4,8 milioi euro, bestelako egitasmoak eta diru laguntzak, alegia euskara elkarteak eta bestelako egitasmo orokorrak 4,5 milioi euro,
toki entitate eta komunitateentzako, mankomunitateentzako laguntza orokorrak 3,8 milioi euro, arlo sozioekonomikora 3,4, Euskararen korpusa eta kalitaterako 3,1 milioi, informazioaren eta komunikazioen teknologien arlorako 2,5, liburu gintzarako 1,7, informazio, sentsibilizazio eta komunikazio ekintza orokorretarako 1,2, azterlan eta plangintza orokorrak bederatzeko 854.000 euro, familia bidezko transmisio sustatzeko 724.000 euro eta publizitaterako 180.000 euro. Azkenik, Euskara aurrekontu likidatuaren 11,5% Euskara arloen egiturazko gastuetara bideratu zen, gizea baliabideak eta baliabide teknikoak. Guztira, 17,2 milioi euro. Kopuru horren 41,7 udalei eta hiriburuei dagokie, 40 Jaurlaritzari eta 18 Aldundiei. Datuak badazkatzuen arren, interesgarria iruditu zaigu diru laguntzen arloari begirada bat ematea. Euskara biziberritzeko prozesuan, diru laguntzak lankidetza publiko eta pribatuaren arteko harremana adierazten dute, eta iruditzen zaigu gakorik nagusienetako bat dela eskuartean daukagun eginkizun honetan. Euskal Autonomia Erkidegoko erakundek Euskara sustatzeko diru laguntzetara 76,2 milioi euro bideratu zituzten 2016an. Hori da, Euskara aurrekontuetan erdia pasatxo. Biztanle bakoitzeko diru laguntzetan 35 euro jarri dituzte. Diru honetatik, edo diru funtsa honetatik, 161 Jaurlaritzak ipini du, udalek 122 eta hiriburuek 102. Jaurlaritzari begiratu ezkero, diru laguntza hauek nola eta nora bideratzen diren, aurrekontu likidatu osoa 46 milioi euroko izango litzake, eta zenbatekorik handiena esparru hauek jaso zuten. Euskalduntze alfabetatzeak 161, 28 milioi euro, edabideek 5 milioi, irakaskuntzak 3,8 milioi, arlo sozioekonomikoak 1,9 eta toki entitateek 1,6. Diru laguntzetan Jaurlaritzak biztanleko 21,4 euro ipini ditu. Foru Aldundiek 10,6, 5.000 biztanlez gorako udalek 17 milioi eta 3 hiriburuek 2 milioi euro. Azkenik, ondorioetara joan baino lehenago, jarraian Euskal Administrazio Publikoetan euskara sustatzeko dagoen zuzeneko enpleguaren berri emango dugu. Euskal Autonomi Erkidegoko herri administrazioetako euskara zerbitzuetan eta arloetan guztira 731 zuzeneko enplegatu zeuden 2016an. Urtea eta lanaldi osoa aintzat hartuta. Horrere, kopurua igo egintzen. 2012an 716 ziren eta 2016an 731. Erakunde motaren arabera, honakoa da langileen banaketa. 3tik 2 Jaurlaritzan egiten dutelan, 5.000 biztanlez gorako udalek 169 enplegatu dituzte, Foru Aldundiek 59 eta hiriburuetako udalek 44. Eusko Jaurlaritzako lanpostuei dagokienez, hezkuntza sailean dago erdia baino gehiago, 253 langile. Langile hoien sexuari dagokionez, udaletan langileen ia erdiak emakumezkoak dira, 150 gutxi gora bera, eta gizonezkoak dira 34,1. Beste kasu batzuetan ez dugu informazio hori lortu. Hiriburuetan eta Foru Aldunditan 10 langiletatik 6 emakumezkoak dira eta 4 gizonezkoak. Eusko Jaurlaritzan, sexua jaso den langileen sexuaren gaineko informazioa jaso den langilei dagokionez, 117, erdiak baino gehiago beraz, emakumeak dira. Ondorio batzuk komentatu nahi nituzke amaitu aurretik. Lehenengo ondorioa izango litzake 2014 eta 2016 epealdian zailtasun igo egin dela aurrekontu osoa autonomia erkidegoan. Aurrekontu likidatuari begiratzen badiogu, 150 milioi eurokoa izan zen 16an, 14an baino 2 milioi euro gehiago, orotara. Aurrekontu horretan Eusko Jaurlaritza da
pisu gehien daukan erakundea. Baina, ez lehen esan bezala, instituzio hau izan da, aurrekontua igo ez zuen bakarra 2014-2016 epealdian. Atzean dauden faktoreak aztertzean, uste dugu pisuzko arrazoi bat nabarmendu daitekeela. Euskalduntzeko liberatzen diren hezkuntzako langile publikoen kopurua eta itunpeko irakasleena era azpimarragarrian jaitsi da azken urteotan. Ondorioz, enplegatuen euskalduntzerako bideratutako diru kopurua eta ordezkapenak betetzera bideratutakoa jaitsi egin dira. Horretarako beharrizana jaitsi egin delako. Joera hau argi ikus daiteke erreparatzen badiegu hezkuntza saileko aurrekontuetako lehenengo eta laugarren kapituluei. Lehenengoak irakasle publikoen ordezkapenak jasotzen ditu eta laugarrenean itunpeko ikastetxeetako irakasleen ordezkapenak ageri dira. Justizia eta herri administrazio sailari dagokionez, ikerketa egin den urtean gobernu aldaketa egin gabe zegoen eta horrela osatuta zegoen saila. Justizia eta herri administrazio sailari dagokionez beraz, 2016ko aurrekontuetan doiketa bat gauzatu zen IBAP eta ABEren arteko hitzarmena aldatu zelako. Kasu horretan, herri langileen euskalduntzearen kostuen zati bat ABEk bere gain hartu zuen lehenagoz bezala. Eta aldaketa hori era azpimarragarrian igertzen da bere aurrekontuan. IBAPen kasuan, euskararako aurrekontuaren jaitsiera bigarren kapituluan ikusten dugu, eta kapitulu horretatik bideratzen dain zuzen langile publikoek euskara ikastezaten aurre ikusitako dirua. Hala ere, herri langileen euskalduntzean etzen inolako doiketarik burutu. ABEk bere gain hartu baitzituen aurre ikusitako konpromiso guztiak, kasu honetan aurreko urtean bezala 2300 herri langileen euskalduntzeari zegozkionak. Aipatutako arrazoi hauek pisuzkoenak dira, baino ez dira bakarrak. Aurrekontuak aztertuta bestelako jaitsierak eta igoerak egon dira han eta hemen. Hala ere, arrazoi hauek dira guztirako aurrekontuan eraginik argiena dutenak, lehen aipatutako bi horiek, alegia. Argi dago, krisi garai batetik gatu zela, ondorioak oraindik ere arlo askotan ikusten dira, eta argi dago baita ere, gobernugintzaren arloan lehentasun batzuk izan direla. Egoera ekonomikoaren hobekuntza euskara sustatzeko bideratutako errekurtsoetan nik uste dut nabaritu egingo dela areago datozen urte hauetan. Seguruenik 2019an lan hau berriro egiten eta aurkezten dean ikusiko da 2018ko kultura eta hizkuntza politika sailaren aurrekontuetan igoera bat izango dela. Batetik, euskararen irakaskuntzan B2 mailara bitarteko doakotasuna 2020ko lortzeko konpromisoak euskara ikasteko diru laguntzen kopuruaren igoera ekarriko duelako. Aurten adibidez, 40%koa izan da. Horrez gain, azken bi urtean 12% igo da euskaltegi pribatuen finantziazioa. Euskararen erabilera sustatzeko izango ditugun ekimenek ere igoera azpimarragarria izango dute, eta honek seguruenik beste tendentzia bat adieraziko du. Euskararen plan estrategikoa hemen aurkezteko aukera izan genuenean, aurreratu genuen eta azpimarratu genuen, baina uste dut egokiera hau ere ona dela horretarako. Hizkuntza politika sailak gainerako sailekin batera nola kudeatu behar duen euskalduntzearen eta euskararen erabileraren kontu hau komentatzeko. Sail bakoitzak hizkuntza kudeaketarako ardurak hartzeko premia ikusten genuela adierazi genizuen hemen izan ginean, eta horretan ari gera lanean Jaurlaritzako sail guztiekin. Hizkuntza biziberritzaren ardura ezin daitekelako izan euskara teknikariaren eginkizun hutsa. Sailak bere gain hartu behar du eta bere eginkizunen eta kudeaketa planen artean txertatu behar du. Horrek, beste gauza batzuen artean, alde batetik lagunduko digu erabakiak modu eraginkorragoan hartzen, baina bestetik lagunduko digu baita ere, hobeto jakiten zenbat eta zertan erabiltzen den eta inbertitzen den diru hori. Eta horretarako irizpideak ere argitu nahi izan genituen, hemen izan genuen agerraldian. Hizkuntza irizpideen txertaketa garrantzitsua iruditzen zaigu. Hizkuntza gutxiaren presentzia areagotu beharra daukagu, eremu publikoan, eta
kudeaketa aurreratuetan egiten den bezala, euskararen erabilera faktore bezala sartu beharko genuke. Eta politika guzti hauek eduki behar dute helburu bezala argi eta garbi erabilera bultzatzearena. Komentatu dugu, bai hezkuntzaren arloan eta bai administrazio publikoaren arloan, euskalduntzeko behar izanak txikiagoak direla. Urtetan baliabide handiak erabili dira eginkizun horietan. Orain baliabideak erabilerari begira jarri beharko ditugu. Eta euskararen inguruko gaitasuna lortu duten lankide horiek lanean ipini behar ditugu, baita euskaraz ere. Uste dut, bukatu aurretik badagoela gai kontu bat argitu beharko genukoena, batzuetan ez delako argi geratzen, honen moduko txostenetan zer sartzen den eta zerrez, zer hartu den aintzat eta kontutan eta zerrez zenbakiak eta kopuruak zehazterakoan. Adibidez, esan beharra dago, txosten honek ez dituela bere baitan hartzen, hezkuntzan euskarazko ereduetan egiten diren inbertsioak. Beraz, D ereduan berez eta sistemaren barruan erabiltzen diren baliabideak ez daude sartuta txosten honetan. Gure komunikabide publikoi dagozkien diru kontuak ere ez daude txosten honetan. Alegia, EITB-tik, ETB batek, ETB iruk, Euskadi Irratiak edo Gazteak egunero etengabe egiten duten eginkizun hori eta horrek duen kostua ez dago aintzat hartuta txosten honetan. Eta uste dut, horrek ere laguntzen digula hobeto zehazten zenbateko dirugaz hitz egiten ari garen eta zer hartzen duen horrek bere baitan eta zerrez. Metodologikoki dana planteatu daiteke, ziadek hori galdera egindakioke metodologiarik hoberena erabiltzen ari garen edo ez, metodologiak beti aldatu daitezke eta bestera batera kalkulatu litezke. Baina horrek eten batek ekarriko luke urtez urteko evoluzioaren azterketa horretan. Eta oraingoz, eta pentsatzen dugu, jarritako bideari eustea izan litekela egokiena ikuspuntu horretatik. Soziolinguistikoki euskaldunenak diren eskualdeetan egiten da inbertsiorik handiena. Hori ere ondorio bada, ikerketa honek dakarkiguna, baino badago salbuespen berezi bat, aipamena berezi duena eta izango litzake Gasteizi dagokiona. Norbaitek esan diezaguke benetan eraginkorrak diren aipatu ditugun 157 edo 150 milioi euro hauek. Orain arte lanaren helburua izan da kopuruak ezagutzea, inbertsio maila zenbatekoa den jakitea, nola banatzen den eta nork erabiltzen duen aztertzea. Egin dugun ikerketa honek eta 8. aldiz aurkezten den ikerketa honek ez dauka konsiderazio kualitatiborik. Ez digu esaten erabiltzen den diru horrek nolako eraginkortasuna zuzena duen. Agian planteatu liteke eta guk gure gogoetan sartuta daukagu nola baliatu ditzakegun beste irizpide batzuk hauek utzi gabe euskararen sustapenean egiten den inbertsio horrek duen eraginkortasuna bestera batera eta hobeto neurtzeko. Dena dela, txostenak bai adierazten digu 3 maila instituzionalak daudela konprometituta bakoitza bere eskumenen eta kompetentzien arabera euskararen ezagutza eta erabilera sustatzeko prozesu honetan. Txostenak erakusten digu baita ere legeak argi eta garbi guztiz adierazten ez duen arren nola gertatzen ari den funtzioen banaketa hori, nun dagoen lehentasuna Jaurlaritzaren kasuan, non ipentzen duten lehentasuna udalek eta non foru aldundiek, eta bada gainera tresna bat gure ustez garrantzitsua dena, eta gure helburuetan lehenengo egunetik adierazi dizueguna, lehendik datorrena eta bultzada behar duena, eta da AKOBA, Herri Administrazioen Koordinaziorako Batzordea, hor bat egiten dugulako erakunde guztien ordezkaritzek, bai Jaurlaritzak, bai foru aldundiek, bai eudelek, bai UEMak, eta horrek aukera ematen digu gaia bere osotasunean aztertzeko. Eta jakina, prez gaude, datu zaparrada bat bota dizuegu, ez dago beste modurik agian, hemen moduko txosten bat aurkezteko, baina seguru bideak zabaltzen dituela, gure artean elkarrizketa bat eduki, eta bai ondorioak eta egin daitezkeen gauzak aberazteko. Hau, datu hauetan geratuko gara, hau da azpimarratu nahi izan duguena, eta orain zuen esanetara geratzen gara. Eskerrik asko.